Agurre TV edo gero arte behintzat bai Euskal Telebista itzali dute, esan dugun bezalaxe, eta Ainhoa Arano kazetariaren eskutik urteetan zehar eta azken orduotan zehar egin diren hainbat adierazpen bilduko ditugu egunon eta ongi etorri. Egunon. UPNren gobernuak gogoratu dezagun Sánchez de Muniainek aurkeztutako salaketa baten ondorioa da guztia. Hori da bai, harrek jarritako salaketanen ondorioz, eskatu dio Industria Ministerioak ETB-ri, berehalakoan seinale horiek utzi ditzala. Dirudienez UPN gezurretan ibili zaigu bitartean, ezta? Ze berak esaten du salaketa horretan, ETB-rekin, Jaurlaritzarekin eginiko protokolo hori indargabetuta dagoela, ematen du ez dela hala, ez behintzat ofizialki, bai beraien barne bileretan eta jasotzen dela, baina etzen halakori komunikatu gainontzeko aktoreen gana. Beraz, katramila, ez da lehenbiziko aldia, ETB-ren gaiarekin Nafarroa honetan katramila sortzen zaigula, baina oraingoan ondorioa iluna, ez da, pantaila iluna. ETB nahi dutenek ere oso xede eta helburu iluna komen dituzte, hori izan du Casado parlamentariak, UPNeko kideak, oraintxe bertan jaso dugun korte horretan parlamentuan esandakoa da, duela 2 urte, gutxi gora bera, gogoratu dezagun Ainhoa, Patxi Lópezek eta Miguel Sanzek ere beste protokolo bat ere sinatu zutela. Hori da, bai. Duela zenbait urte izan zen? 2009an sinatu zuten, hori da hain zuzen ere lehen esan duguna, ezta? UPN argudiatzen zuena salaketa hori jartzerako orduan, protokolo hori jada indargabetuta zegoela, eta ematen du alakorik ez dela ofizialki esan. Euskal Telebistak hartu du erabakia zergatik? Bai, zuzendaritzak argudiatzen du, Industria Ministerioak egindako mehatxu honi men egiten ez baldin badio, ekipoak eta instalazioak zigilatuko dizkiotela, eta baita ere, isun ekonomiko, nahiko handiak jasan beharko lituztekela. Hori da, eta Johar, Erreniaga eta Azkabako edagailuak esate baterako itzali dituzte, ez da? Hori da, itzali dira, eta ondorioz, ez digitalean eta ez analogikoan, ez da? Orain arte, analogikoaren bideo horretatik nolabait, aguantatu izan du, beste modu, esango dugu berezi batean, baina, aguantatu izan du seinaleak orain arte, baina orain, ekipo horiek guztiak itzaltzerakoan, ez digitalean eta zoritxarrez ez da analogikoan ere. Adierazpen zenbait, bildu dituzu, besteak beste, lehenik eta bin, zein entzunen dugu? Bai, zuzendariarenak, ez da, Maite Iturbe elkarrizketatzu zuten atzo gauean non eta ETB baten noski, eta haren hitza jaso ditugu. Guk aldiz esaten dugu, gu nahi dugu normalizatu gure seinalea, Nafarroko gobernuarekin adosten ari gara eta bilatzen ari gara soluzio normalizatu bat, nolabait han gestionatzen diren frekuentzien barrenean sartzeko gure seinaleak, baina tartean nola ez diogun inori minik egiten, orain arte eta urte askotan seinale analogikoa emititzen ari garen frekuentzia bereetan, frekuentzia digitalean emititu dezagun. Gainera, espazio erdia libre uzten dizuegu, eta hori ez diogu minik ematen. Beraz, teknikoki posible da, baina borondate politikoa falta da. Hori da, bai. ETB-k argudiatzen du, hori, beraiek, hemen gauza da, beraiek erabiltzen duten emisioak, esaten dutela ez direla beraienak, ez dakozkiola ETB-ri. Eta orduan, argudiatzen dute ezin duela frekuentzia horietan emititu, eta, ETB-k esaten du, inork ez baldin baditu erabiltzen frekuentzia horiek, zergaitik ez frekuentziaren erdia orain arte egin bezala ETB emititzeko erabili, beste soluzio bat beti ere lortu bitartean, ez da, modu trantsitorio batean. Baina ETB karzezaken beste erabakia zen ez itzaltzea, ez da, hori ere? Bai, hori da, hori ere galdetu zioten atzo gauean, aber badagoen, aukeraren bat, ez itzaltzeko ikusi dugunez, jada erabaki hartu dago eta itzali dute, eta atzo gauean ere ez ezko borobila zentzuen Maite Iturbe galegia. Ez daudela prest, isun ekonomiko batzuei aurre egiteko,
eta bueno, argudiatzen dute agian egoera zaildu egingo litzatekeela aurre eginez gero Industria Ministerioaren eskaerei. Beraz, bestela mendietara bidaliko lituzkete pikoletoak. Hori da, bai, atzo komentatzen zen, sare sozialetan eta sekulako eztabaida eragin zuen gai honek, eta bertan komentatzen zuten, nola ETB hasi zenean, ez Nafarroan baizik eta erkidegoan, 1982 zen, eta nola bezperan, gauean jaso zuten Jaurlaritzan bertan, dei bat Espainiako gobernuarena esanez, urrengo goizean ETB emititzen hasiko balira barkatu, Guardia Zibila bidaliko zutela, eta mehatxu berbera, ezta, Guardia Zibila joango litzatekeela, eta emisio hori moztuko zela. Baina, orduko lehendakaria Carlos Garaikoetxea zen, eta erabakia izan zen, aurre egitea eta emititzen hastea, eta orain arte, ezta. Beraz, ETBren seinalea ilegala, legez kanpokoa izan da urte askotan, lehenengo emisio ura ekarri duzu. Bai, hori da, denboran bidaia egiten hasi garen, entzun ditzagun lehenbiziko hitzaiek, ETBek bota zituen lehenbiziko hitzaiek. Eta lehen ordu hauetan, 1983ko lehen minutu hauetan, eta honek bere lehen programari ekiten dio, bere lehen pruebatako programari. Naiz eta erabateko egia izanez, pentsa dezagun unetxo batez gure Euskal Telebista hau erabateko errealitate bat dela eta Euskadi osoa gu ikusteko eta entzuteko antenez beterik dagoela. Gezurra dirudi, ez da? Bai, zerra egiten den, ez da? Gu ikusteko prest dagoela Euskal Herri osoa, ez da? Bai, momentu unkigarriak izan ziren, eta, zoritxarrez, oraingo honetan, Nafarroan, hasi ziren 1986an, okerrez baldin banago, beraz, oraintxe betetzen dira justu 30 urte lehen emisio haietatik, askok esaten dute, ondorioz 30 urte atzera egin dugula gaur, ezta? Eta etxe honetako teknikari ofizialak lagunduta besteak beste Rafa Zazpe jaunak, argazki galeria nola gertatu zen antena jartzegura, eta hortxe argazki galeria daukazue, euskalherriirratia.eus agerkarian gogoratu dezagun zenbat balio izan zuen, horretarako zenbat diru bildu behar izan zuten? Bai, 25.000 peseta okeraz baldin banago, hori informazio hori helarazi didaten eri behintzat. Lehen komentatu zu, ez da bono batzuk eta saldu zituztela dirua lortu alizateko, 500 pesetako bonoak, eta orotara gastua, aurre egin behar izan zuten gastua 25.000 peseta. Herri ekimena izan zen. Gehiago ere izango zen. Bai, ziur. Ziur, bai. Nik beste 0 pare bat jarriko nizkioke bazpare. Bai, bazpare, hori txiko dugu. Beti sortzen dira gastuak eta dena delakoa, ez da? Bai. Eta errepikagailua jarri zen, eta aukera izan zen behintzat edatzeko seinalea, gero ere etorri ziren bestelako protokolo politikoak. Hori da, bai, lehen esan duguna, ez da? Hasiera izan zen herri ekimen baten bidez, eta behintzat lehen emisioiek esan ditzakegu nolabait ilegalak edo izan zirela, pixkanaka ez Iruñerrian bakarrik baizik eta joan ziren Nafarroa osoan hainbat edagailu jartzen, hainbat errepikagailu barkatu, eta 1985ean iritsi zen lehen protokolo ofizial horren sinadura, orduko Ardantza lehendakaria, eta hemen Nafarroan Javier Otano genuen. Eta, bien artean sinatu zuten lehenbiziko protokolo hura. Eta lehen aipatu dugu, nola herri ekimen horrekin, ibili ziren hainbat eta hainbat herritar Nafarroa osoan, zenbaten du bakarrik Iruñerriko gauza dela, baina ez, baita Nafarroako hegoaldean ere, hainbat eta hainbat jende mobilizatu zen errepikagailu horiek jartzeko, eta lortu dugu, haien adierazpen batzuk, une haiek gogoratuz. La primera fue automático, bajar del caserío al pueblo y al cuartelillo. Pues venir el dueño de la finca y hacernos pagar, pues no me acuerdo cuánto, yo quería un dineral y decía, joder, que no. Una auténtica aventura. Hicimos unos bonos que los vendíamos en el mercadillo, que le vendíamos al primo, a la prima. Y también en Auzolán. Y la mayoría, que no éramos ni albañiles, ni fontaneros, ni electricistas. La gente subió a trabajar, todo se hizo de noche. Fue un domingo que nos lo pasamos bien. Para montar el remisor de TV1.
hace 27 años. Beraz, Nafarroa erdialdekoak eta herriberakoak ziren guzti horiek, ezta? Hori da, bai, batzuk kontatzen dute nola lesakalde horretan ibili ziren errepikagailu batzuk jartzen, eta beste batzuk aldiz, lehen komentatu duguna, ezta, herribera aldean ere, nola lortu zuten jartzea, kasualitatez, ez da, batek aipatzen du nola alako batean, ez dakit Miranda herrian zen edo, ez dut gogoan orain, kasualitatez nola ikusten duen, hemen ETBren seinalea jasotzen dugu, eta zergaitik alboko herrian ez da alakori jasotzen. Nik seinale hau errepikatzen baldin badut, lortuko dut, ez da, alboko bailarara pasatzea. Eta alaxe hasi ziren, bailaraz bailara errepikagailuak jarriz, eta seinalea edatuz. Orain arte, politikarien hitzak eta herritarren hitzak entzun ditugu, baina nola utziko ditugu bazterrean kazetariak, lezezuloan bizi diren kazetari horiek, ez da? Eta haiek ere urteetan adierazpenak egin dituztelako, eta beren kontra, noski? Bai, hainbat eta hainbat izan dira, ez da? Bereziki Nafarroan, lehen esan duguna, ez da lehenbiziko aldia beren gaiak jada ikamika sortzen duela, eta amorrua ere bai, ez da? Amorrua behintzat azkeneko azpijoko honek, zerbait esateagatik, sekulako amorrua eragindu, kontzentrazio bat dago deituta gaur arratsaldean, gogoratuko dugu, 7 UPNren egoitzaren aurrean, eta, gai honen inguruan baita ere hitz egin dute, Nafarroko hainbat pertsonaia entzutetxu esango dugu, ez? Adibidez, Joseba Siron, Iñaki Perurena eta Sagrario Alemanen hitzak lortu ditugu. Iruditzen zait gaur Iruñeko gizarteak eta Nafarroko gizarteak asko galtzen dutela, UPNek eta PPek erakutsi duten berriro sektarismo ekitaldi honetan, ez? Lau hitzetan esango dizuet ze sentitzen dudan. Amorrua, tristura, lotsa eta ulertu ezina. Beste zentzugabekeri bat eta UPNren jokaera zitala. Sare sozialetan ere zabaldu da. Horiexek, beraz, Aleman, Perurena eta Asironen hitzak. Egin dezagun aurrera, esan duzu, sare sozialetan eta edabideetan ere oihartzun handia zabala izan duela afera honek. Bai, hori da, atzo eztabaida sutsuak izan ziren eta kritika gogorrak UPNrekiko eta baita ere Espainiako gobernuarekiko eta abar luzea sinadura bilketa bat ere hasi dute change.org webgunean eta 24 ordu eskasetan 7.000 sinaduratik gora lortu dituzte. Beraz, bada jende multzo bat, ETB Nafarroan ikusi nahi duena, edo ez ikusteko eskubidea aldarrikatzen duena, ezta? Orostormek aurrekoan zioen bezalaxe. Horixe da. Eta euskaltzaleak ez diren beste hainbatek ere ikusi nahi dute Euskal Telebista. Atzo bertan denda batean sartu, eta bat ere euskaltzalea etzen dendariak zera zioen nik el conquistador ikusi nahi dut, ezta, nire semearekin. Hori da, bai, ETB biale egia, jende askok ikusten du, pilota partidak ere izaten dute beraien oi hartzuna, zuk esan duzun bezala el Conquist saioak ere baditu hainbat eta hainbat ikusle ez direnak zergaitik euskaldunak, ezta? Eta nik uste orokorrean mundu guztiari etzaiola batere gustatu hartu duten erabakia, ezta? La Chula Potra kantatzen zuen, ¿Dónde estás, Yolanda? Non dago? Eta zer esan zuen garai batean ETB-ri buruz, ezta? Hori da, zuk aipatu dituzu lehen UPNeko hainbatek gauza ugari esan dituztela. Nik bat eta bakarra ekarri dut gure Bartzinaz da aspaldian ez dugu entzun, baina gogoan ditugu bere hitzak. Que utilizar un ente público con fondos públicos para objetivos políticos en este momento sin cumplir la legalidad es inadmisible. Hor esaten du, ez bakarrik ilegala dela, baizik eta, askotan esan duten bezala, erabilera politiko batzuetarako eta nazionalismoaren zabalpenerako erabiltzen dugula ETB. Eta hori onartezina dela, ez da? Horixe bera, bai. Orain mihi gaiztoa, Yolanda Barzinaren mihi gaiztoa, Ana Beltranen ahoan ikusten dugu, sarritan. Bai, ez dakit gogoan duzun, orain dela gutxi euskarafobiari lotuta ekarri genituen hainbat eta hainbat adierazpen Ana Beltranenak, gaur ez ditugu errepikatuko, baina
baina bueno, gorroto bat nabari zaio euskararekiko, bueno, egunen batean agian galdetuko digu zergaitik. Musika entzunen dugu amaitzeko beti bezala. Bai, gaurkoan Beyoncéren Run the World kanta ekarri dizuet, orain dela gutxi ekin dio bere mundu mailako birari bere azken lanarekin, eta abuztuan bira horri amaiera emango dio Bartzelonan, eta ni bertan izango naiz. Oso ongi, eta bertatik kronika ekarriko diguzu. Ainhoa Arano kazetaria, gaur ere beikain. Izar ongi. Bai, mila esker, agur.